Opa, kaixo ongi etorri nire kanalera, ongi etorri abentura berri batera, gaur kontan The Last Guardian jokua ekartzen dizuet, hemen daukat. PlayStation laueko jokua, eta, bueno, itxoin detu hain arte pixka prezio zagar jeistezan erosteko, eta 35 eurotan lortu dut, eta gogoakin jokua basteko. Kriston kritika honak euki ditu, ez da joku normal bat, baina artistikoki politia, aurreko, konpainia honen aurreko jokua jolastu honak badaki Shadow of Colossus, daiko oso onak izan dira, Play birako atezian. Eta, hoxe, gogoakin hasteko. Lehen atala grabatuko dugu hain, eta abertzen mozateatzean. Vale, hemen esateit edozein boto isakatzeko. Vale, partida berri bat. Igual kama moztu iten da, telefonakin grabatzet. Eta zait, 3 giga ditut libre, baino ez dakit zenbateaino izango da, bateko dun. Bale, hau izango da protagonista umia. The Last Guardian. Fumito Ueda. Unikornio bat. Esan dute joku hau eto dijoala PS4 Pro. Ni PS4 normala dakat ez da pentsatzen Pro erostea bida protagonista triko. Osa protagonista laguntzen diona, o... Venga, gogo ditutela hasteko. Esateko naiz ordu erditxo bat o grabatzen. Vale, hor esaten dit. Vale. Botoi guzti eman behar nien. Zaurituta dago. Lantza batzun o zeuzen. Inomotu otunom isarapea. Au kunana auizi ieda kunam. Ota sama kaku unagu ietage. Lotuta dago. Jukai itisos. Adnaite tawaku
足立うららボーイオトリコ Triko. So uni you tutti ona ananatu onis. Tatuajeaz beti adomia, Oniato onis inarachi. Ate itara kyak. Agemasu no ano imi. Bale, umea badidurik ez dela zertaz joatzen. Horresnatzea eta triko dago. Adamawi Jones. Ateites otado nomari. Ina kuna. Bale, muitzako kamara. Ba, ze guapo. Triko. Bale, lantzak eduko joz. Wow! Bi golpea. Konortea galdu du. Bueno, hasiera politia, Esnatu. Vale. Atadu ari. Ietas tire gek. O torikono. Vale. Hemen palanka bat dago. Arza pasatzea. Vale, baina ez dakitena da zertako da, no? Vale, hemen utziko gora igo nahiteke. Bai. Buah. A ver, avanzar. Vale, makurtu da bea bakarrik. Eta bota ingo eta behi bera. Vale, askatu. You let me? Akufo? Atakena reri so o nizi. Arazati one. Atis new folk yetim intrikuno. Omo tunan awizi. Osa, hau eman behar diat. Vale. Bota ingo jot. Janingo? Bai. Hor beste lantza badu, Intxate sendatu inbarko detela, bueno, barrel guztik emango izkiot. Nahi zurbilduko gana.
pentsatzet honekin bere konfiantza irabaziko deula eta utziko gaitula beste lantzak entzen. Atake nekastu Aoizi, inastu baby kuzi, o trikuno. Atari new kuzi, agizi. Vale. Alden dui naiz, ustaraztu jaten. Gaixoa, triko utzi laguntzen. Ageta do yati shisostin, o nozi, o trikuno. Aketa naikutu, agotu karagojikuti adam. Akisunimos, oniatu. 鬼植木けIete sonire, atasiz inek atadu I anesakudu. Inoiz, au kusnezi, o trikuno. Ez dakit ondo hain ez eriten, baina bueno. Bueno, zera kargatzen, no? Bale, berriz egun argia da. Hala, urbildu zaio ja. Bale, pentsatzatu hain katea askatu beharko diotela. Deitzaio da segiteit, ez? Hemen zer da, behaten got. Bale, hemen dago, zea gehiago. Igo dezaket, txun saltoa nola da. Alde. Ezin dut hartu, ez? Agyadu torikono, palanka daka. irazi okunaru. Abiadu tarakianastu, ikimirazi. Bale, ondo. ほらザギザギ当たり抜きゃ Triko etorri honean.
Torri, triko. エディオ Ze polita, tio, dan. Bida, armadura eta guztiak kendu du, zekan trajea. Hain polita da. Torri. ゲちゃんやりたい Txatzat bere gainean igotzen bana gizu hain. A ver, Vale. Zergatik ustean. Vale, guain hemendik sartu dezaket. Tatriko. Zeleku da. Vale. Atu u Anigomav o Imagak ono. Iezi, Inotugo ye Harozi, Onustisiazi, Yano no tu Catnek ye Tesmatic, Inotu Kariku, Awezi. Kaka, ze dira gurriz jarret. Vale. Hemendik pasan ez zendat pasa. Buelta bengo naiz. Zendat? Ez da gitatzen, igual zauzen barun, baina... Piztu inda. Zagin zein duten. Atune Kamikak also boy,
オントリコーノアウィズインイシツダイタラトアタドゥイヤンイエウェドウモイオントリコーノイエワーロVale, ez dakitena da zer egin orain. Horra gora ezin dut igo, ez? Ate badago, baina... Sarika! Bai, igo dezaket, Iko geldik, Ez dut ezer ikusten. Atu muzi awizi Yurare tu iebare sa wo kuku tu iti wishits da on torikono O tu kyu review cruise Ora tu atadue Anoyasti Bale, salto honetin. Isai. Bai, baina eskazakin nondik... Bale, ez. Bera. Agarrarri horiei. Eta hemendik. Bastakit. Bastakit nondik kanjo. Ate bat, o... Iko... Sarika! Yeti!
espada. Zer? Ez? Sari ez dakit zein. Ez dut ezer argi ikusten. Hemen probatu dut, hemen ez da zerriteik, ez? Hemen ez da zer. Ah, hau, bale. Hau bai. Goiko torri. Ondo, jo, kosta zait, Pues ez da fotograma nola jetxe dian. オーニラキャベータラミエズイオートリクーノイエターラステズイオノダクアヒノロクイヌズイ Epa. Ze ona jokoa, ze ona. Esto es fotograma en la gesta ya. La salto. Epa. Salto ingo, ikok. Beldurra mate jo. Saiko estriko. Ai. Ja, salto egin. Ez da usartzen. Bai. Kate bat da. Ez, Kaka.
Bale, ben bera ez. Bai. Epa. Bale, eta hau... Bultzango dugu ez. Ez, bultza. No, albo batea ez. Bale. Hemen zaze bada. Ez. Inbardia utriko ijetxi, hortikan. Bale, guain hauek hartu baitut. Eta gure eta bat, hau izkidet. Denak. Na. Salto egin du. Jogaldu indes saltoa. Dale, horrega ezin dut, jo. Torre. Ez alden du? Vale. Jesus. Vale, hortik ganeko behar dut. Triko torre. Zerataz? Ah, bai. Jo, nahitek truko gabe. Bueno, eta hemen utziko dugu, Iederastebo, Yakutu Yuli, Yanozu Yarote, Aoyuku. Ya, akastiata. Bai, trikoko ipuskatu. Bida, goitik. Toriko, Yadia no Keti. Auri, Inik. Wow. Ze ona, tío. Galak. Akizi,
O te tara las tuzi, ara kastakaru, inokia ata duro ku tuzi, yano motu kyatu nek au kuzi. ねぞいやぜりやってられるあげくい Haciendo ganin. Bale, iruditzen bazaizu hemen utziko deu. Txoina ez da esatu. Aututu, keo no nita, ago kuzi, adu tu ku no otaze. Bale, iruditzen bazaizu hemen utziko deu. Betikoa gustatu bazaizu eman like eta suscribitu kanalea. Eta horrengo atalen ikustea. Venga, agur!